18ko da datorren asteleheneko osoko bilkurara inbertsio zerrenda handia daramagu. Bueno, esan beharra daukagu guretzako hau ez dela aurrekontu bat, jakingo duzuenez, Laudioko udalaren aurrekontuak luzatuak daude. Beraz, luzapen badaukagu, baina bai bageneuzkala alderdi politiko gehienon artean, hau da, 17 zinegotzi gara eta erabateko gehiengo batek babesten dituen proiektu estrategikoak hoe dira asteleheneko osoko bilkurara dakartzagunak, ez? Beraz, guretzako hau ez da aurrekontu logika bat, aurrekontuak egon badaude, luzatuak daude, baina hauek dira bai ala bai derrigorrean gauzatu beharko genituzken proiektuak. Jakingo duzuenez ere, Laudioko udalaren egoera ekonomikoa ona da, erremanenteak emandako zenbakiak emaitzak oso onak dira, eta aurkeztuko genuke osoko bilkurara ia 6 milioi euroko inbertsioa suposatzen duen egitasmo bat. Ze espero dugun, edo ze espero dugun osoko bilkura honetan, tamales, ikusi izan dugu aste honetan zehar, dagokion batzarde informatiboan, eta beste eremu batzuetan, ez dagoela bat ere bermatua gainerako talde politikoen edo gehiengo baten babesa. Eta beraz, guk azpimarratu nahi duguna da, hauek ez dira aurrekontuak, hau ez da jolas bat, hau ez da joko bat, badira esate baterako EAJ-arekin, aspaldian adostutako inbertsioak eta astelenean jokoan dagoena asko da. Zer da jokoan daukaguna? Antzokia egin ala ez, zaharren egoitza, San Roke zaharren egoitza eraberritu ala ez, badauzkagu hainbat inbertsio, San Martin, Eiakuri, Ugarteko plaza, beraz, azken hilabeteotan landu ditugun inbertsio guztiak badaude asteleheneko tramite horren zai. Hori da guk egiten dugun proposamena. EAJ-ari ze esango benioke, ba mesedez emandako hitza bete dezala, ez? Keskatuta gaude, ikusten ari gara EAJ-ak orain arte adostutakoa eta azken egunotan eduki dugun bilera baten ondorioz adierazitakoa horri ez datorrela bat gaur bertan prentsaren bidez jakin dugunarekin. Horrela amaituko genuk, ezta? EAJ-ari esaten mesedez, ez dezala aplikatu bere 145. artikulu berezia herri honetan. Herri honek behar izan handia dauzka, zorionez bitarteko ekonomikoa dauzkagu. Euskal Herria Bilduk ez du asteleheneko osoko bilkura erabiliko inolako proposamen arrarorik edo bere inposaketarik albidetzeko, hau da, osoko bilkuran aurkezten ditugun inbertsio guztiak, aspaldian adostutakoak dira, azken hilabeteak eman ditugu kriston lana egiten, aurrekontuak dauzkagu, pleguak ere prest daude, eta beraz, asteleheneko osoko bilkurak beharko luke azkenengo tramitea itxulapiko handi horretan daukagun diru guzti hori askatu alizateko. EAJ-ak tentazioa duka, itxulapiko horren giltzak lapurtu, herriari lapurtu, eta benetan azken urte honetan udala erabat blokeatzeko. Deialdia egineko genuke hori gerta ez dadin. Laudioarrek nahi dutena da duela bi urte erdietsitako akordio horiek mantentzea, hori da bidea. Mesedez, atera ezagun hau logika presupuestario politiko horretatik eta horrela 29tik aurrera edukiko genuke aukera hainbat proiektu esleitzeko eta estrategikoak diren proiektu guzti horiek martxan jartzeko. Beste barik.